Kuku biltzerra egin zenuten orduan Estonian. Badakizu, horrela esaten dio gure amonak 3-4 laguna apeka berbetan ari direnean. Poetikoa geratu zaizu bukaera. Nik kontu errealistago bat kontatuko dizut. Behin 2 lagun zihoazen mendian eta kukua entzun zuten kantari. Biek zituztenez, txanponak patrikan segituan hasi ziren ezbaika. Niri kantatu dit esaten zuen batek. Baita zera ere, kukua niri ari zitzaidan, besteak. Ez ziren inola ere konpontzen erabaki zuten notario baten gana joatea, kontua argitzera. Notarioak esan zien ezertan hasi baino lehen ordaindu egin bar zutela. Ogerleko bina eman eta hasiko zirela lanean. Behin ordaindu zutelarik gertatutakoa kontatu zioten notarioari, eta galdetu zioten nori kantatu zion kukuak. Kukuak nori kantatu dion? Zeuri ez, zeuri ere ez. Kukuak gaur neuri kantatu dit, esan zion notarioak. Amonarena da hori ere, lanpetuta nabil, deituko dizut, musuak.